Gauza ezberdinak egite ditugu. Atzo adibidez egon ginen Plentziako itsasadarrean. Bai. Eta bertan egin genituen itsasadarreko eta Kantauri itsaseko bioaniztasuna saltzen. Bai. Gero itsasadarra garbitu egin genuen. Eta gero, bertoko saborra kuantifikatu eta saldu, ere indezakegu. Karo, askotan esate duguna, adibidez, ondartza garbiketak egite ditugunak, bai ondartzakoak, bai urpekaritza egiten ditugun garbiketak, azkenean hori bada tantatxo bat. Osea, arazoa konpontzeko ez da ekintza hori, baina oso baliogarria da... Jendia kontzientzatzeko. Bai, hori da. Jendea esitzeko, eta atzo horrela sortatu zen, baina hau garbituko dugu oso nahiko garbi dago, baina gero, karo, esertzen zarenean eta makurtzen zarenean, eta ja hasi ziren hainbat beira, hainbat, denetarik topatu genuen. Bai, hori gertatzean bezala izpiluan jartzen zenean da urreatzen zenean da izerakaten hemen, ez da? Hori, horbilatik ikusita. Ez, baina arrazi dezu, egia esan Gaina, saborra hor da, igual itxasaldi potente bat etortzen da, emateu garbitu indala, baina garbitu indala, bai, baina nun dago saborra. Horia. Ez da sabortegira jun, ez da inoa jun, hortik handa bildantzan, ez da? Bai, eta udaran, ondartza garbitze ditugu egunero, eta hori, badirudi danarria hola, baina... Hori guantz izan dezu egia, zeatik, gure itxasertzak eta ze garbiak ikusten dian, claro, noski, goizero, danak ondartzan jumaio lehenuo, kamionak pasatzen dialde batetik bestia garbitzen, eta mateu, ez etxukuna do. Nei behitu da, ontan gertatu zait, neon festa batian, eta galerna etorri zan, galerna bakizuek, gure itxasuan ze famatua dan. Galerna bat etorri zan, eta jataan kanpon zeon dana, saborrak bestia galernakin, dana itxasoak, eta esaten, ze kristo dau. Eta hori adibidez ez da, ez saborrak, osea, sakarrontzik ez daudelako, ez garbitzea ez dialako etortzen, baizik eta gu dano jendiak gauzak lurrea botatzen ditugulako. Kiston ohitura txarra da gau. Jan, eran, bota, bestia, bota, festagiruan dago, garbituko gue. Bai, eta galerna etortzen bada, zaparra hundi bat eta dana itxasoa, eta gero, gaizki organizatuta da, gaizki ez. Azkenean gaizki ohituta gaude, ez da? Eta, eta supermerkatura baita ere joaten garenean, ez, edo merkatura, eta gauzak erosten ditugunean, hor baita ere erabaki bat dago aurretik, ez? Zer hartuko dut, hau plastikoan dagola, edo hau fresko eta plastorikorik gabe ardezakeana, edo nik neuk poltzak eraman, ez? Bai, eta beti emate dio, arazoa da hola goitikan, azke hola da, eta hola saltzen du, bai, baina guk aukera dakau nola erosi ere, bai, ez da? Pizta kontzentziatu behar geha. Beitu duzeba galde bat, hau ere moztuko dut edo ez? Bai, erabliko dugu hori ere, bai, txortena hori ere erabliko dugu. Hau karratutxoak ez da? Hoi karratutxoak oso ondo, eta gio dena hemen jarriko dugu, gurin pixkat, olio pixkat, eta dana pregitzen jarriko dugu. Ba, egia esan, bai, zenbat lan inbiar deun danon aldetikan, eta zu esan dezuen bezala, bai, danok ibiltzeke azkenien garraio publikoa badakigu da hola, baina gure kotxen jutegea, badakigu ez dakiz zer da hola, baina azkenian danak iten dugu, danetikan, dano dakago betzeko alegina, ez da? Bai, horea. Ondo, bueno, eta ekintza guztiak, itxasokin lotuta daude edo beste ekintza motakoak dituzu ere bai? Bai, printzipioz, denetarik lantzen dugu, egin izan dugu adibidez Urdulizen, baso autoktono bat landatu, Urdulizeko ume bakoitzak, landatu dau zuaitz bat, bere izena imini, berak zaindu, eta bueno, naturarekin lotura hori sortzearen inguruan hor lantzen dugu norberak daukan dozelan zaindu behar duen natura. Eta... Baita ere, ibilbide divulgatiboak egin ditugu, baita ere, txiritziak, ez? Orduan bagoaz ibiltzen, osasongarria delako guretzat eta planetaentzako, eta baita ere, depende zein ibilbide egiten dugu, bertako gauzak azaldu, sopelako flixa, adibidez, edo Urdulizeko baita ere arrokak, eta, bueno... Zuek Urdulizeko esate? Bai. Bai, Nabaritu duzu ja, ez? Nabarituet. Eta bai egiten dugu... Izatez trapagartarrak, baina orain Urdulizen bizitzen. Garbi gelditzia, Hori, hori garbi. Punta ebatzu egan. Bai, eta adibidez bebai egiten dugu lan nahiko eskolekin eta institutoekin. Institutoetan ematen dugu lan hitzaldiak, biodibertsitatearen inguruan, eta adibidez eskoletan pasaren urtean egin genuen proiektu oso polit bat birziklatzen inguruan. Eta oso polita. Umeekin eta lan egitea oso polita. Ze ikusten dezu birziklatze historiakin? Hola, ikusita hola orokorrean kasi berandu eltzen garela ja. Osa, birziklapena ezinbestekoa da. Ikustea ez dago aukerarik ez birziklatzeko, ez luke egon behar. Eta azken pausua dela. Hori aurrei eta, bueno, eta alduei baita ere, argi gelditu behar zegu, birziklatzea azken pausua dela.
garrantzitsuena badela, sabor gutxiago sortzea, sabor, ez, gauzak berrerabiltzea, gauzak erreparatzea, gauzak konpontzea, eta ja, gauza guzti horiek egin ostean, bueno, birziklatu egingo dugu, eta hori, eta sabor guztiak birziklatu egin berdiala, da... Hori, ziren baserritar baten izatezin, azkenien, ekologikuna gugea, hemen dana astea, hemen dana bukatzea, eta azkenien izatezu, saborra, hemen baserrian nino izate, saborrain, organikoa animalie, geho, ez dakit, baina geho, kendu zuen egurra eta plastikoa etorri izango bazan bezala gure salbazioa eta eharra treskatzek harri duna, ez da? Bai.